erdian gora haritza, antzak aitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar ur gainera bitxa. Kantatuko dut bizitza, usteltzen espazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Eta berbarik usteldu barik gatozelata, arratsalde honen zule, hemen gatoz barrien, luze laburrien. Hirugarren programia izango da gaurkuen, eta Laixiar irrati libriek zabaldu duzkun leio ontatik sartu eta zuen etxeetaraino helduko gure unke, bertsolaritzieri buruz berbetan, bertsolaritzeri buruz, bertsozalieri buruz. Beste programa bilege entzungo zein izan, hildo bardinetik eiteko intentzio deku, baina gaur beste gonbidapen batekin. Adi Belarriek, gaur be historia politek entzuteko esperantzan gatoz. Eta Olam Txipa, gonbidatu hemendeko gu. Eta berari arratsaldeon esan, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Nor zara zu? Bueno, ni naz Juan Maria Areitio Elkoro, Abadiñoko Gaztelun, jaizota hazitakue. Abadiñoko Gaztelun jaio nintzen, 1945. Beraz, oindokaz, 75 urte. Maietzi nahi biduaz, 76. Daba Gaztelun, jaio nintzeni Burgizar Basarrezen. Burgizar Basarrezen jaio nintzen, da, klaro, hau nik sekule inonestot esan, baina gaur esan emiot. Zera, ni amak solteratan izan ninduen. Da, solteratan izan ninduen, eta beren aike ez dakit nordan ondinon. Neupen utzen galdetu, da bera pestuzten esan. Baina batai eta bestiei bakizue, holako gauzak entzun egiten die, gure estiela be, da entzuten aben, neusoko mutil zarbazala nire aike. Behen nituen onartu, da aike barik hasitako esan zi. Gure amanik urte bete neukela, eskondu izan han auzoko alargun bateaz. Auzoko alargun bateaz eskondu izan nik urte bete neukela. Da gero, amaz araxe nintzen. Da, haintze bizizi nintzen, neure gazte denpora guztizen. Arek alargunek eukizan beste lauseme gaztiena be, ni baino 8 bat urte zarreue. Da gero, gure amak eukia ben beste seme bat araz eskonduzan alargunaz eukia ben. Da, aiz izen da nire anaizie. Are beste laurek, beren semiek, nik anaizatzen eukizan arepe, klaro, txikiten, da berabe aitetzen euken. Beha gero entzun egiten die, ez tala nire aite, arek ez dila nire anaizak, eta olakuek entzuten die, eta hola entzik pasona benik azte denporie. Beha gero pixkapa entzune hartzen hasi nintzenien da, horre gauzok, oin normalago die, beha orduen gogorro ezien. Da holan ibili nintzen. Hau da, jaio, ama bakarrik, eta zu. Da gero juntzinen, beste baserri batera. Bai. Da hori, zu entero zinen gerora. Bai. Eta gaur kontatu zu lehen lengotaz. Bai, eske hori gauzio, kontetie be, gogorra eitien izin jata, oin arte, oin ikusten dut kontauteo badala. Posten gara, hemen kontatu zuleko, eta zube tranquilago izan izaneko. Bai. Eta esan dozu, Gaztelun bizi zinen, orduen zinen, lau anaia orde zonkezan, esango anaia, bost anaia, 6 zinen zuek. Bai, 6. 6 baserrien. Bai, 6. 6 baserrien bizi zinen, Gaztelun. Bai. Eta biherrien, goixetik, tumetan baserrien zelan bizi zinen Gaztelun. Dinot, mire, beratzen da berro eta bost esan da Juan Mari jaio zela, hor denporetan esan egongo, orduen abainora begitxiten, eskolara igual? Mesara, da eskolara, bestela abainora bez, da duren gora eta pentsau bez. Eta baserri bierretan? Basarri bierra, beize zain ju, itxe horren egin, basarriko bier guztizek. Eiten gino zen guk. Orduen basarritzen, basarriko bizimodu esan, basarri utzeko bizimodu esan. Ez egun oingo moduen zerik. Da jateko, gozeik ezkinu pasetan. Morokile,
hartu eta ez nie, talu eta ez nie, da gitxi gehiago. Gabonetan, da Gazteluko jaizitan San Martinetan jaten zan zeo zer, oilo ero zeo zer, baina bestela jateko bardin egun guztietan. Eta eskolara joan zinen, Juan Mari? Bai, Dino, bai. joen bai, baina dinot, Gaztelure... Ez, abadinora, Gaztelune sekul ez da egon eskolarik. Bai. Mendiolan da, beste trainan da egon ziren eskola, bai abainonez, Gaztelunetan sekul egon eskolarik. Da, abainora ibili ginen. Abainora, umetan. Bai, Hori, berandu arte esan izan gaur, 6 urteaz hasi nintzen, 6 urte pasaute, nik ez maietzien einituen 6 urte, eta ireilien hasi nintzen, 6 urte pasaute. Da gero baintxe, 14 urte arte. 14 urte arte. Eskolan, bitartien, baserri bierrak egiten. Kontao, apur bat, goixetan zer. Altzeu, bete gana joen, gana jateko eken, o... Bai, gana jateko, bete zain jo, eta ite horren da, bihar guztizak egiten genio zen. Basarriko bihar guztizak, orduan basarri zen, bihar asko egiten zen, eso ingo moduen. Eta bertzuek no zentzun zain zen lehenengotaz? Ero, zelan, dinot, zezu, kontu dugu, Gaztelun, orduen abainora gitxi bajatzen zinen, eskolara, eta mesara, eta bertzuek orduen, zelan heltzen die Gazteluko gazte baten gana? Ero ume baten gana, bertzuek orduen kontu eta radizioi pesauen. Gaztelu guztizen, gure itxien pentsau bez. Da, haneuzuen be, gure osabiek, nire jaizotetxien, osabiek, areixek ekarria den radizioa, beha nik ordeko baneko esan, 14 urte, ero gehiago gonituen. Ordu harten radizio zertzen. Eta orduen bertzuek lehenengotaz, no ze? Hain zer radizioen entzuten ituen bertzo batzuk, orduen arrateko zera duen, handik botata biezan bertzuek eta asko. Da gero, gure ama sanape, kanteta bezan bertzo zar batzuk, Markesaen alebarenak, da olako bilintzen zer batzuk, Joana Bixenta, olako batzuk kanteta bezan gure amak. Da, bertzu ezer zan banekizen. Eta gero nik hortik aparte, gaztetan entzuten aben, gurasuek entzuten utzien, euskera galtzen duela. Durengon da, lehen euskera danak egitea bila. Beha, gaur egunien ize inopesta beleiten durengon da euskera. Da, nik horie zertu egin aben, raru egiteatan. Euskaldunek izen da, euskera einez da euskera galtzen doiela eta nik horie sentiru egiten aben. Amabi amairu urtegaz. Sentiru egiten aben, da, pentsetan aben, euskera laguntzeko, euskaldun batek euskera galtzie, eselik ona izen ba. Da, pentsetan hasi nintzen da, holan lagun hartien da kantetako bertzo zar batzuk, beste abesti zar batzuk, da alba da noberen bertzo batzuk, da kanteoa lizetie ondoan lizekela euskera laguntzeko. Nik lehengo zera hoxe dauket. Zera euskaldun batek euskeren alde zeo zerrin bidabela. Nik hori 12 urteaz ikusi naben. Da, hola entxik hasi nintzeni bertzuek zertzen. Hau da, euskaldun kontzientzizie, umetatik bihotzin sartute. Da ganera raru eda, inoke ez duzten, ni sekur inoke zerrezan, euskaldunek euskera inbiule, eta inbiule, hori inbiule. Espaz ikusten esaten zuten aben esan, durengon da euskera galtzen doiela. Bai, justo hor, frankismo denpora hostien, gerra de hostien, da ez, orduen. Oine 50 urte durengon euskera oso gitxik ingabien. Bertako zar batzuk oso gitxik gaztiek eta gure adinekuek euskera durengon. Da hori 12-14 urtega esan duzu, bertzu gentzuten, lehenengo esan duzu, amak kanteta bezala, Joana Bixenta hola beta. Bai, da Markesaen alabenak eta holako batzuk kanta bezan amak. Da bertzue, nik zer zamanek izen, da gero barratetik entzuten ditu honek, basarri justapide eta laskaotxek itorrek, dorreite bat doinuek ikesi, da holantxik hasi nintzen. Hau da, zu izen zinen autodidakta esan dana, zeuk ikesi doinuek etxien, irratzi entzuten. Bai, jakine, eta orduen doinuek ikesi benik gaur baina harino egiten dituen. Pare bat bidaren zunezkeo bertzue, doinuenik ikesiten euken. Nik hori beratziko txikizeta errez ikesi dituen. Bai, da doinuek danak. Da zelan, buruz ikusten? Buruz, jakin, buruz.
Ez papel, ez SB, dinot. Ez, gorduen, esanken SB. Dinot, oine bakaztio internetez, eta entzuden dugu, da, doinu ipini amabos tamasi aldiz, eta kantetan joen. Bai, bertzo bat ikesi buruz, baina zuen denporan gatxe guizu. Orduen ezauen eolakorik. Orduen, zu bertzo saletu zinen batez lehenengo euskeri, gure maite zenuleko. Bai, horregaitik. Ez da lehenengo eta zentzun dugune, asko bertzolari, batez zuen garaiko bertzolari asko, euskera saletasun negaitik. Bai. Horiola. Eta bertzotan hasi zinen etxien bakarrik, ero behiek zaintzen, ero ez dakit? Etxien, eta geroan eusuen beste 3 lagun. Bai. Da, arekin itzen ginen pixkat. Da nortzu zien, nortzu zien, dinot, igual. Arek esaukien gero bertzuetan. Ez. Arek esabien eze behin, Baina geuke entxe linoz oinoi bertzuek onan donan da batak onan bertzuek anteta duzak eta geu pasien bizu dute akordan zelan ritma bire eskinen ailtzen. Ritma bire ezin heldu. Da Nikolan pasako naben urte bete behin gehiago. Ritma bi osatu ezin ja. Da gero 3, da gero alaka guaten 4, te bueno, hola entzik. Baina, claro, hori ja, ez dakit, gero nosonoz, zu plazara aldu urduko, zer dinotero. Bai. Hau da, zu baserri jen, mabia mala, amabos, amasi urtegaz, ja lagun artien, hasi zinen, doinuek ikesite, kantetan, ez? Bai. Baina hortik, dinot, esan zein, hobetu inbiot, ero gehiago entrena biot, ero zer zainun. Neure artien ibiltzen izen, bertzuek egiten da bertzuek kantetan ibiltzen izen. Akordauko zara holakon bertzon bataz bai, huel? Ez. Enaz gogoratzen. Dinot, ez, batzutena... Bai, baina ez gogoratzen. Baina zure artien ibiltzen zinen, kantuen. Bai, claro. Eta... Bertzuek lan zen, da lehenok esan dutena, rima bi osatu ezin ja, da gero 3, eta gero laure heldu ginen nien, da ni pentsana, bertzo bate eiki lortzen baizuat, gero handik aurrera errez izengok. Baina ez zan holan izan. Bertzo bat osatu harren, bigarren nahi osatu ezin. Bigarren begatxa ikizitan zanet. Nik hori pentsana ben, batein ezkeo besti garrazak izan. Bueno, baina behintzet, zeuk bentzu zenun, enbi zainule. Eta nos hasi zinen, dinot, bertso eskolarik eta orduen ez zeuen? Bueno, baina gero hortik aparte, tabernara bajatzen ginen abainora eta... Bai, zu konta horreko meri. 16 bat urtea zero, da han bauzen horan erdi, lauren arabiltzen ez ziren batzuk, tabernan bat trago batzu jo, da bertzuetan eitea bienak. Bakizue, tabernako ez doinurik, ez neurririk, ez ezebez. Ekin kantetan. Da, olako batzu bauzen, da, arekin hastien da ibiltzen nintzen. Arekin hastien. Da, klaro, ni haren aldien onan nintzen orduen, da, gente guzti etxaloka. Hau da, goizetik hasi zinen zu txalo jasoten Juan Mari. Bai. Eta zelan gogoratzen duzu horrek, dino, eta baino baten, zenbat, taberna orduen bezera barketeruena? Taberna gure inauzen, bosei taberna bauzen abaino orduen, bai, bosei taberna bauzen. Ni taberna joeteko sartzeko, hori beste bertzolare batzui bentzun den hau, da, bilurtu iten zirela taberna sartzen, taberna sartu euskan degon jentie, bertzu eskatzen hasten zan. Da, kantetako bilurra. Da, taberna joeteko ni bilurrez egoten nintzen, bertzuetan enbiotela eta. Hau da, gaztelutik abaino abidie, pentsetan kantauen bizule eta... Bai, holan. Da koare jan joeten zinen, da... Bai, holan zan. Da gero berrome, zatik etxe euskuen da lagun artien, lagun epe ba... Kantetako esatu ustien, kantetako... Erromerillatik bueltan, erromerillak zer izaten ziren. Zapatu, domek arratzaldetan, ero... Domeketan, orduen zapatuik ezauen. Da orduen, 17-18 urte zu, gero... Bai, 16, hor inguru. Eta erromerillatik bueltan, bertzotan zu. Bai. Ze lagune batano goten ginen, trago batero bieran da dano, humore honien, da bakizu, kantetako eta nipe hiru trago egin eta errezeu kantetan hauen orduen. Da ondino baserritzen bizi zinen, baserriko biarrak egin, eta ero beste biar bat baseunken ja, ero ondino ikesten, ero... Tailarrera hasi nintzen 14 urtegaz. 14 urtegaz. 15 urtegaz hasi nintzen tailarrera. Zeo zer ofezizu ikesten, torneru, agustadorero, eta torneru hasi nintzen. Ikesten, orduen. Maristetan da ikesta bien, beha ni maristara enintzen heldu. Beraz, tailar baten hasi nintzen torneru ikesten, da gero
hoxen da nire ogibidie 58 urte arte. Torneru. Eta 14 urte gazazite, Bai. ja bertzu buruen. Zer Bai, tornuen aurrien... Bertzuek, tornuen ez zaratara, bertzuek anontanako horretara zibi. Aldemenekuk eta zabien entzuten, bertako zaratiaz, da ni bertzuek anontan ibiltzen izen tornuen. Eta alako baten dinot biherrien tornuen, baserriko biherra pengo zen zen ondino. Basarriko biherrak asko, basarriko biherra da, telarrien ibiliarren, zapatuetan da, domeketan da, oporretan da, basarriko biherra, orduan ez zan pentsetan oporretan hortizier joeterik, pentseu bez, hori ezan existitzen. Zuendako, zan, Bueno, baserri ingurue, tabernien oso noz, eta talerra. Guk telarrien oporrak orduan egiten ziren, 10 egun lehengo. Da gero 15, da gero heldu zan hilebetera. 10 egun jaio ba onge zan, basarrezen imizan biherra. Ganauero, animaliarik ero azindariko bat zeunken. Basarrezen jakin, beizek eta astuek eta horretanok. Basarrezen... Bedarrak, behi, ziketu, borde... Bai. Orduen dan eskuz egiten zan. Korainia zebei, etxera burdizen ekarri, da gero bedarzikue zabeire altzau lepuen, eskilaetan gora. Orduko basarriko biherra gaur esan da sinistu bezilekin, zelako esan. Oine errestu dut, no? Sinistu bezilekin. Oine makinia joten die, ebaten dabe segiduen, egiten dabe bolak, eta hartzen dabe tratorien, da jazta. Orduen... Zuek zabai bete bedar gorde biher. Bai. Ez? Orduen koreinia zebei, dana ziketu, eskuaz bueltemon, dana eskuz, batu, burdizen eruen etxera, eta zabeire altzau, egiten zan bedarra. Kontu eta zelako biherrak egoten ziren orduen. Izela zan. Da alan dabe, gero, esan du, torneru beste, ordu batzu sartuko zen zen, enpresan, dinot, ze orduen sorti ordu bezin izingo? Bai, ez, orduen 10 ordu ekie normal ezeten zan. 10 ordu. Hori ja, esan dago, Juan Berik 14 urte, eta gero, bueno, guazen bertzutela apurat. Eta no sé zinen plazara, ero, dinot, esan duzu, tabernan lagun artien, esan duzu, ez? Bai. Baina noso plazara salto intzin duen. Ba, behitu, nik hola nibilen zen tabernan lagun artien, da, bertzolari, abaino inguruen da, bertzolari famatxu hartu naben. Neu nintzen honen nata. Famatxu hartu naben, da, batzuk animo egiten inuen, arek, da, meritua arizek emotuziet. Arek esatuzti, bertzolari urtengok, untxoak ordena batek zelan ezausten, zera, hola, bertzon batzuk kantu nabezan, etxuri bastante ondo kantako nabenero, ez uste, bertzolari urtengok, eugurewok, eugurewok urtengok. Ja, holan baok, holan baok urtengok joat. Da, arrazoi eukua ben, ez? Arrazoi eukea ben, ze urten zinean, Joan Mari. Da gero plazan kanto naben, lehenengoz 18 urtegaz. Hau da, ja 18 urtegaz lehenengo plazie. Bai, orduen txik urte naben, behenik orduen beznoken bertzu, esatabien, bertzu zelan amaitu, pentseu idala, zelan amaitu, da neo hartien pentzan, zelan amaitu, zelan pentsako joa pa, zelan hasi betxak izatetan. Holan zibiltzen izteni, zelan hasi betxak izatetan. Bueno, baneka bat egon durten. Da 18 urtegaz, anabaino nahi abiesan, etxe batzuk, etxe feritzaleku onduen, etxe barri batzuk gehi abiesan. Dorrek etxio gehi abina zan, soloa txiki. Soloa txiki horrek anaiza, lau bost anaiza, zagaztaku zien. Da horreteko bat zan etxe egine, etxe egiten ibiten zan, kontratista ibiten zan, darizek egiabe zan. Da, klar, Gipuzkoan bibili zan, etxe eginen, Zumarraga inguruen da. Hori zan soloa txiki, Angel Urizar. Da, bertzozale esan, da itxuri bertzozaletu zan, da, klar, horrek etxe eginok eta bankuekin harreman eundizeuk itabian. Da, Lucio Gaviria zan, bertzuek kanta bezan, da bertzolaitzei asko lagundutzen gizon bat izan. Gaviri, Lucio Gaviria euken apiledu, bereztek nungu esan, Zumarra inguruko ero. Da, lagun ezien, horre Lucio zelan itiaben bankuen biherra, da solua txikio bankute horren zeretik ero, lagunek izin zi, lagun handizek. Da, itxuri horrek Luciok, zertu zen, bertzo zaio bat ipinteko abainon, zeo zerreiteko, haizek etxi inaguretan dienien, bertzolari batzuk ipintie. Da, harako zeustien. Da, banik orduen
oingoxe moduen esetzik ezin esan, euri eitu baten abarkaz, esetzik ezin esan, da, Batzuten bai. alantxik epini abien bertzo zaio hoi, da, ekarri abi esan Gipuzkoatik, Xepai, da, Igarzabal. Xepai Igarzabal. Nik Xepai haintxe zeutu naben. Da Xepai bertzolari handiz izan. Ustapideaz da, basarriaz da, ibiltzen zana. Da. Beste lagun bat garaiko kapela, baina Juan, mutiletan bigarrena. Hau besti hau Angelero hori gazti hau esan. Baina Juane pertsuetan politika ben horrepe. Horregaz gaztetan egin bat biderri biltzen nintzen. Askotan. Da horrek politikoan eta ben. Baina hori plazan ibilitze gero, ero harineu? Harineu bai. Harineu ja, bertzutan ibilitze zinen zuek. Bai, harineu bai. Ezagutzen zinen alkar Kapelaz, orduen. bai. Da kapela etortek ezutzen, be ez dakit etorrezan, enaz gogoratzen. Igarzabal, Xepai eta neu. Hau da, debute... Bai, Con- lagune hundizekin. Laguna hondi egin, da Juan Marik ondo. Da, abainon, herrien Bai. bertan. Bai. Da, akordu neko Da zuzaren. kortanaz, goxien egon zan saio bat. Gara, egon zan, beren kasinu, Untxo akortanaz, abade batek zelan botaben beren kasinu hoi, da gero egon ziren pintxuek. Txorixo egozizek, da gente pilu batu zan. Da, engein honako saio moroko bat, Xepaik eta, Igarzabalek eta, ondo kanteta bien, da nipi bat zehoz erreina benaren kontrara. Da gero, arrazaldien zan beste saio bat eiteko. Hone Luzio Gabiriak eta antzerkize behitea bien. Eurek eitea bien antzerkize. Da antzerkize, da baku bertzuek kantetako. Baina, bezkaldu genuen soluenien, da laurekin guruen joan ginen, da genti jaurduko jarriteuen, nonan, lonjamoroko undi bateuen etxien azpizen, da genti jarriteuen. Baina, saio bazi orduko etorrezan aguazile, txapel horrezaz, dezautzien Luzioia. Ez duela ezarreiterik. Alkati izan da bela, ezelik ezarrein. Da, kabo, haitziak zan gure Hau da, arrazaldeko zeroi. hau ba, Juan Mari pasetie. Da. Lehenengo bertzo zaioen, eta ja, zentzurie Juan Mari. Bai, olantzik izen Ja, zan. polizi jatzetik? Bai. Olantzik izen zan. Da, ni parte batera postu nintzen orduen. Arrazaldien kantau bierrezizetiaz. Postu nintzen. Vale, oin pregunta bat. Eta orduen, karo, alkati frankiz izango zan. Bai. Da, segaitik ez dutzuen itxi? Euskera Bueno, salako, euskera salako, elo bertzulariek. Euskera salako, ez gukeko zien ez errezan genduleko eta horregaitik ezan, espadase, orduen, bertzolariek eta euskerek ezabiene entzun behin gure horrek frankistok. Da hori Juan Mariri gaina bihotzin min, esan euskerin kontra. Bai, jakine. Ez? Eta orduen, lehenengo saioen, saio erdin egin zainuen, lehenengokoen debute 18 urtegaz. Aurretik bertso saiorik bauena bainon, ero zu joeten zinena bertso saio gentzen, akorduen dekozu ero inguruen. Nik aurretik, urte batzuk aurrerau, entzun deget, ustapide eta basarreti etorten ziela San Blasetan, kanteta biela. Beha nik enaben sekule horrek ikusi, horrek. Da Xepaipe kantoaben lehen gagurrien ero, una lehen hemen lehenago egon eizela, badira 30 urte, abadinoko anai arrebak, zer moduz bizitzadete, akordetan dago ize bertzu bota bela, Xepaike lehen gagurrien. Hau da, ja egon da, eta Bai, joan akordetan da, oindala 50 urteko bertzo. Hoxe olentzik kantoa ben. Oindala, claro, zure debute, oindala 57 urte jentzen, 18 urtegaz. 60 ja. Hori ba. Eta esan du, 18 urtegaz lehenengo hori, eta aurretik abainon esan, eta honek nos kantoko bien ba, Txanplastan zer? Gerra aurretik? Bai. Gerra aurretik, Inoz, zuk bai. espazio Gerra aurretik eta hostien behiguel bai, Bai. Hostien behiguel bai kantoka bi. Ja, zu ezein zeutu. Ez. Eta orduen, zu ja kapela ezagutzen zain horretik, eta 18 urtegaz lehenengo plazien, da gero zelan... Da gero kapelaz da ibiltzen nintzen, batera eta bestera, kapelaz. Gero txoalberdiaz da, bai. Txoi jorretako txo. Bai. Da beste bat mainerikuen Martitegi, Julian Martitegi, bertzolai politxezan, hemen Bizkaiko txapelketatan da bastant ondo biltzen zana. Eta zer biltzen zinen, junta biltzen zinen da bertzoan, ero plaza biltzen zinen. Nun baiten jaizek izeten zienien, Deitu jotzuen. deitu juzkuen.
deitu, bai. Hemen inguruen, ero Bizkaia? Ez, emitxe inguruen, Bizkai inguruen. Durango inguruen, gehien bat. Eta hor hasi zinen plazak eta egiten. Bai, hola Hori izango da, 75, 70... Ba, nik 18, nik 20 bat urte nago esenien. 20 bat. Da gero ba soldau. Soldau jotzinen, hostien. Bai. Soldautza aurretik ibili nizen apurtxo bat bertzuetan. Apurtxu bat. Kapelaz da, honekin... Da ondino gaztelun bizi zinen, esan dugu. Bai, jakin, Ni gaztelune 28 urte arte bizi zinitzuan da. 28 urte arte gaztelun. Eta Bai. bitartien soldeuskara joen, Bai, plastan ibili, torneru ibili, Bai. da etxeko biherra egiten ganera. Bai. Horrek itxi ezinik. horrek derri horren bizien. Derri hor. Eta gero, dinot, momentu baten, ja plazak hemen inguru, baina ja bizka, zezu ibili zauz, lopategaz, amurizagaz. Gero bai. Da gero soldautzara joan da. Konteu, soldautzak. Soldautzan soldautza be juen eru ustien Afrikara. Sidi Ibni. Han inpernuko zulo baten. Da, han be toponituen lagunek, hori Josep Andoni enbeita, haintze toponaben, egun baten. Josep Andonien beita da, enbeitataren gaztiena. Moisesen da, gaztiena. Ez, jonda gaztiena. Gaztiena, jonda. Bueno, Josep Andoni da... Bai, dori Josep Andoni ban toponaben, da batenako ordena zanago, kampamentu bat, kantina moroko, taberna bat egon kanpuen. Da, haintze borduen, betragotxo batzuk egin ja, da Euskaldun pilua, Euskaldun mordu egon ginenan. Da, han beba bertzuetan enbier, tragotxo batzuk egin eskero, da, gane enbeita ba entzutezu esan, da, han be ibili ginen bertzuetan, pixkat. Hau da, Sidi Ifnin Joan Maria Aritio bertzutan inau. Bai. Hori nik ezinik esan. Da, batenako orta baintxe kantina onduen bertzuetan gabizela puntuetararo ibili ginen. Da, nik zeo zerrezan bihar da puntu eta 3. puntuero Euskalduna garela ez itxi astute. Ba, nik, da, Euskalduna garela ez itxi astute, da, Josep Andoni kontestuten, gu hemen jungo gara burutik eustute. Ordu, bizo gehien zainoen puntuke. Bai, puntu. Bertzotan bizo gehien zainoen. Bai. Eta Sidi Ifnin hori be, badaba, ez? Juene, dinot, normala. baina dinot, gaztelutik urten. Inoz ingurutik, bai, Bizkaia ingurun ibilitxe, baina derrepente ipintu zaitu Afrikako puntan, han Sidi Ifnin. Bai, Euskaldun kuadrilla itzela ginen. Ezkerrak, ez? Taldi politi senyora, eta bentzen bertzotan, da... Bai. Da horren, giputxek eta bertzu asko guztien jakienak, eta aitza biena, bai, bosenan, gure artien. Zenba denpora hon zinena, Jo Mari, jakin alba da. Hamalau. Juenezkarenok, ba... Ba, nik genituen 14 hilabete pasau. Juen da... Etorri barik. Juen da etorri barik. 14 hilabete pasau. Da, ala bierrik, ni barredo be, hori ez da helduko, baina soldo juen bihar banauke, araxe joan nintzeke. Ze, hane diru ebe, urri eukin genuen guk. Diru urri. Oin behasko ez. Oin behasko ez, orduen bapes. Da, han nahiko merke pasetan genuen. Nahiko merke, ze, hane zeuen SB, errezen euen taberna moroko batero bi, araxe joen da lan zin berizien da txo batero, eta kuartelien bertan bat bukailo txo batero, beha diru gitziaz paso genuen guk soldautzia. Da zer diseinu esan gero, martxak eta horan, eroskizek ez dakit inot. Batez be... Martxak eta guardizak eta inundien lelokerezak. Instruzinu ikesi. Instruzinu, Eta gabetan bertzoten. Bueno, inoz bai. Da, instruzinu ondo ikesi berzete zan. Da, kristona pastan genuen zen. Da, nahiko bizimodu. Arek, seguramente ere gotuko abela zure euskal zena handitxungo abela, ez? Zure euskal herrita zena handitxungo abela. Bai. Dinot. Bai. Beti. Bai. Gero bauzen, ondarruko bat eta ari zeruko argia, eta orduen ez da zeruko argia zan, orduen argia izango zan. Ez, orduen zeruko argia. Da, horrek errebistok eta bieltzutzi izan, da nip irakurtzen dituen, eta han bebertzuk eta etorten ziren, da, holan, ondo. Orduen, gabiz berbetan, 65 6 ero zazpiro nintzen izoldau. Orduen nortzuk ibiltzen ziren bertzutan. Ninot. Orduen bertzuetan. Nortzuk ibiltzen ziren plaza. Ninot. Gazti. Ba, kiputxek horrek, betiku, gorrotxatei, soldo onzan eneoaz batera, beha onzan Melilan.
Melilan. Da orduen berzola, bonek, Agirre eta Laska, Otxegit, Elisaso, eta Laskano, eta Basarrit, Eustapide, torredan. Bizkaizen, Lopategit, Aspilaga, Mugartegi, Arregi, da honek, Txoalberdi, lehen esan duten Amaineriko Martitegi, da gero Pujana, Artisakuek, Basilio. Bai, Basilio, eta piluek enbeitarrak, enbeita. Eta gero handik etorri zinen, eta barriro plaztara. Denporale baten elizen ibiltzen. Denporale baten nahiko gitxi ero bape elizen ibiltzen. Da, solduzatik etorri pare bat urtea, beste izan bat temporara, zera egun baten ezea dituzten. Alfonso Irigoyenek dituzten. Ni bertzuetan egiten dutela, eta zera eta besti eta Deustun Unibertsitatien ipini bidabila berzo saio bat. Ipini bidabila. Da, berjugun nazen da, bai ez ezan behar. Nako hortanaz, motorra eukinaben lanbreta bat, da Bilbokoan zubi baten ganera junitzen motorrien. Nako hortanaz zubi bat euela. Hain ze zubi zen izi motorra, da Deusture oinez unintzen, Unibertsitatera. Da, hain ze berzo, enbeita behizte Ionero, Abelero, Norsan, da gero beste bat, Intxaurraga, Zeberi jokue. Juan Inazio, Intxaurraga. Unibertsitatean bertan ebilen abogo ikesten, da hanen ginen gero saioa. Da horra zizinen barriro bueltan. Bai, ordu entzik hasi nintzen atzera, Alfonso Irigoyenen bitartez, haizin laguntzaz, beti biltzen bertzola, ize bultzatzen, da arisek eta ninuen barredo. Da nik gero beste batzuk, bai, ze Bizkaizen orduen bertzola, honizen Lopate Jaspilaga dibiltzen ziren, bea bestela beste ginorre zegoen. Lau, Amuriza ez da kartzela nago zan igual, ero ez da gehi, nik Amuriza ezetu naben, kartzelatik etorriek gero. Ezetu naben. Ero, entzuti baneuken, daren bertzuek irakurriek kantu bai, Zamora kartzelan egitea bezan bertzuek, berzo pilo izela idatzia ben kartzela. Da nik gehienak eskuatzen dituen, baten ero bestien bitartez, gehienak eskuatzen dituen ikaren bertzo papelak. Eta zuia, esan duzu, Deusto Alfonso ditu, eta barriro plazara. Bai, gero, holan hasi Baina ginen. ja, bueno, beste gogo bataz, ero, ondino, zelan entrenetan zeinun? Entrenabe zeinun, itxien, zeure... Neureketan. Bai, zeugaz. Neure serien. Bai. Makinen hori pini. Ekin. Bai, holan zan. Baina plazak ugaritzen hasi ziren, ero... Da, lehen esan duten etxatak ordau. Hori, zereku egin abenien, hori abainoko lehenengo zaio egin abenien, Igarzabal da, hori, Lucio Gabiriak eta gurabien niri laguntzie. Dako hor baten zelan eurustien Gabirire, hor Gabiri udabarri zen, osinalde sariketa, ero txapelketa. Zapasuen da finala, jomeri. Bai, ez da. Egin zan, bigarren txapelketara, ero hirugarrenera, niri erustien. Osinalde kanto zainun. Bai. Egin zan, bigarren, hirugarren erosan. Da, araxe erustien Igarzabaleketa. Hanbe, zeo zela meitzete... Han nortzuk egon, akorretan zara nortzuk egon zien zugaz kantotan, orduen gaztiek, hor sinalden gaztiek eruten zien, ez? Bai, orduen gaztiek eruten zien. Ez naz gogoratzen nortzuk egon zien, orduen Gipuzkoan gaztiek pilu hau zen. Honek, intxaustik, mordu, ez da, zerak, hori Florentino Goiburu, Iraola, aninguruko, mordu hau zen. Da honak danak. Guraldien hona pintzet. Da, haintxe kantona ben. Osinalde. Eta gero, bueno, esan du, Alfonso ditutzun, da barriro hasi zinen bertzotan. Bai. Da, ja plazari plaza. Bai, orduan gero, arrezkero, gelditu barik. Da nortzuk, inen, Mugartegi gaz, Lopategi gaz. Arregi, Aspilaga, hori, intxaurraga zibilin zen bastante hor pare bat urtienero. Intxaurraga zemena inbalekuten ibili ginen. Hori zenbat urtegaz, 25 urtegaz? Bai, horri inguruen. Bai. Eta zenbat plazak ingo zen dinot? Pare bat hilien ero, ez dakit, dinot? Hilien pare bat ero, bai, igual, uda partien da, hemen inguruko ermiketan da, kantan genion. Bertzo saio asko goten zan? Bai, bastante. Bueno, saio, ez mesausteko... Bai, mesaustien da, bai, herriko jaizetan, adibidez de horrezketan, Santillauetan,
Da holantzik, harrian dizen be bai, Santamainetan, Eta gero, ja, behin, badakit, jesuitetan ibili zinela, bertsoskola modoko... bai, hori zan... Orduen bertsoskola gondino ezien, baina, bueno, junta hau zinen bertsotarako, ja zenbat urtezu, Juan Mari, hor. Ba, eskondut laster izango zen, Eskondu esan duzu eta beratzi eskondu zinela, eta horretara bajatu zinen ja. Bai, ba, 30 urte inguruaz, euken ginen hori Durangoko jesuitan hori eskolioi. Hori eskolioi ipinia ben, zerak Marisa Barrenak. Bai. Marisa Barrenak, honi elgezuaz daukia ben itzurien, nun baiten ikusi ero ezautu ziren, da ba, elgezuk eta gure leukiela bolako eskola moduko bat, ba, bertzuetan ikesteko ero zertzeko. Da Marisak ez usten niri. Da esan zen, bai ez. Da zapatu hartzaltan joeten ginen. Da nortzuk juntetan zinen. Ba, maila bitike kuadrilie, elgezu, da beste bostero 6 lagun. Da gero horrek ematizeneko zerata, hori zelan esan dut, arrinda, andra bat, arrinda, da ba, kuadrilik hori zera, Jon Aurre Bilbotik ere etorten zan, da ba, juntetan ginen horre 8-10 lagun bai. Zer zenuen, baten batek irakasle, ero baten batek bueno, ero danok... Ba, neu egon izan, maizu moduen. Zeu maizu. Ba, neu nintzen moduen. Da, bola, han egiten ginen zen, ekin egiten zen bertzuetan. Ni paseo zer esaten utzien, zelan egiten zan, ero doinuek, ero zeo zer, ba, holan ibili ginen. Gero bertzuek, aste bitatin, idatzite bekarta bi esan, Etxeko bierrak bi dute hor da. Bai, holako zeo zer. Da gero ba, ez da izen baden por ingo genuen, maia urte bete batero gehiago ingo genuen. Da gero ba horrek elgetzuk eta ba, bertzu esan egiten daun bakizien. Ia bertzu esan egiten daun ondoak izien arek. Desan utzien, bueno, hai, zue bertzu esan egiten bakizu bai, da ni hemen alperren ezak. Da, alantzik izi genuen. Jarraitu ba genuen hoba. Jarraitu ba genuen neuzape mesea ganta izango zen. Da gero zer zenuen barriro bakarrik... Bai, gero barriro bakarrik. Karo, orduen... hori 80 urte izango da? 79-80 izango da? Hor ingurun ebili zinen? Nigo eta 10 bat urte gugun dituen. Zugo eta 10 bostien. Bueno, baren da, txapelketara, zure lehenengo txapelketia? Dinot, bueno, osinalde esan duzu txapelketia? Osinalde. Da gero ez da gero maila bizien hasi ziren hor gaztiek txapelketa batzuk egiten, 2. mailakoen dako. 2. mailakoen dako. Bai. Gaztiek ez, zeran gaztiek ez ziren ape, hainbate kantoa bien. Baina zan 2. mailakoen dako. Pinia bien. Da lehengo urtien irebazia ben Jonen Beitak. Jonen Beitak 2. mailan, orduen. Bai. Da 2. urtien niri emostien. Zuri emotzuen ez zeuk irabazi zenun. Alan, da. Jonek irabazita zuri emon, bideok irabazi. Jonek irabazi, lehen urtien. Da 2. urtien niri emostiela. Bai, baina zeuk irabazin zenun, Juan Mari. Hori argitxi. Da. Orduen 2. maila bin. Da gero, iru pentsote jabiezela, 3 urtien pentsote jabiela. 3 arnien elgezuk irabazia ben. Herrikuek. Berak, elgezuk. Hori, Bizkaiko txapelketak eta ditzen zin orduen? Keba. Ez. Aurrera hau honek azpilak eta lopateik eta ordu irebazitzen ziren Bizkaiko txapelketak. Lehenau, asko lehenau. Hori maila bi gazti egipinia bien, gazti egite pixka laguntzeko. Eta zuk Euskal Herriko txapelketan parte hartu zainun? Bai. Eta aurretik. Konta. Aurretik horrek Gipuzkoan egiten ziren txapelketak, hori ni intxaurragaz dibilin zenien, Xepaizarik eta Iria Zabalen, da Ainorgan be bai, honek Jose Mari Aranalde peipintza ben, honako sarik eta bat, beste baten Zaldi binero bai, hor hartzan berri sarik eta ero, da hor hainbat txapelketara joeten ginen, intxaurra eta bizo. Orduen izango zan ba, hemen ondino, Gaztelun. Ondino eskondu barik,
Eskondute ja. Eskondute, bai, eskondute. Ja, izi horretan. Eta kotxe hartut, Bai, intxaurra eta bizokuten ginen. Da, horra hainbat txapelketara, horre iria zabalera, sepaizariketara iguele urte biruen. Da, horra aranalde ainorgara bai beste, pare biderrero, horra hainbat lekuten. hor zer inotzuen, deitu inotzuen, etorri, ero zuek, ero punta bizinien, ero zer. Ez, ero jakiningo inune intxaurra gazan maizue. Maizu, Da, areke, bueno, haintzera txapelketi eta joanen bizu, dolan juten ginen. da kantau. Bai, klaro. Sekulena ben ez herri irabazi, No, esan duzu, mailebiko irabazi zen. Aixe, aixe bakarri, lehenengo eta azkena. Bueno, baina nik badaki beste final bat zuten dela. Baina zu bazauz Bizkaiko final bat emekan taute. Bai. Inot, Arriagan. Bai. Be orduen omeño bertzola egitxio onzuan, Baina oingo besteko onak izango zien. Etxagiat. Inot, hor zelan egiten dozu saltu, txapelketa, Bizkaiko txapelketa, orduen Araba eta Bizkaia izango zen. Baina orduen ja... Araba eta Bizkaio, bai. Da zenbagarren urte izango zen jomerik itxura, 86. Etxegat iriaripe, niri hori urtien zeroia joaneiteatak. Eta zenbat txapelketa zelan itzen zen, kanporaketak, semifinala... Bai, untxeiten dien antzera izango zuan. Kanporaketak eta azkenengo zera, zera, Bilbora. Da Bilbon, hor nortzen Amuriza esan nengo orduen. Lopategi... Bai, Amuriza gero, bai. Lehengotan ez igual. Txiplaz, da hone ja sartu tegu esan. Txiplaz hone azteko gongo zuan. Azte gongo zanga. Mugartegi, Arregi, Azpilaga, Lopategi, Enbeitarrak, horrelano. Dorrekin, lehen esan egin intxaurrak horrek itxin joan. Abogau behin zuan, da bertzola itxin joan. Bestela politio kanten joan horrek. Eskolatik ondo, da politio. Da beragaz buelta asko, monda Gipuzkoatik eta beragaz asko kantaute. Bai, asko, horreze txapelketatara. Horreze. Akorduen eukitio, Eta... Esan dugune, Bizkaiko txapelketara presentau eta preparau bier? Preparau zainun, ero beste... Bueno, preparau beste barik, inoz bai, Augustok eta Kristina pelagantzu ustian, horrek anime hori zuke zer batzuk egin bizonkez ba, saio batzuk eguaz da, pixkate txapelketarako zertzeko, da, zetako, total antzera izango da. Eta, zainun. Horrekin initu honak zer batzuk. Izorretara, irurok izorretan. Bai. Da holantzik, preparau hoxe, justo da Kristina zer batzuk, eta neure hartien beba beti, neuk puntu ipenite, neuk erantzun da holan. Da zenbat bertzo idatzi oso, Jomeri? Idatzi nik hainbat idatzi joaz. Da... Gaztetan hasite? Bai, gero... Gehienak honan bertzo batero bi, bertzo banakak. Da, meholan bestela bertzo sorta luzerik eta ez. Bueno, batzen bai. Bai, batero bai oso gitzu. Dinot, jortako herritzerik atutekoek, bai. Bertzo berri batzuk nahi dituzke jarri, burutikan aurkitzen espanez hilbarri. Bai. Horrek, guke irakurrit eta kantute, mile bider. Bai, baina asko ez. Eta hori, bertzo, eta gero, bai kantetan zainun, ekitaldi zitan eta bai kanta izan duzu, ez? Ongitorri zitan. Bueno, pilo bat. Bizkaia guztien ibiliko zinen zu. Pilo bat. Entzun dugut, berangon bai, eta... Bai. Hori zer, gaztetatik sartu jatzun hori arra, hori abertzale... Bueno, bai, hori Denpora gogorrak behizun zien, eta... Eskerra abertzalie berri bat asun eta sortu zienien da, orduen geratu barik. Orduen. Ni izurreta etorrin zenien, honek, orduen laster sortu zuen herri bat asuna. Da, honek Mikelek eta zertuztian, lagunduztian ero animo ninoan, hor sartzen. Bestela nik enek izan, eskerra bertzalie eta eskumaga bertzalie zertzien asko enek izan, Zu euskerin alde egiten zaino zu, gaztetatik. Bai, da gero hortxe, eskerra bertzalien. Eta... Zer kantzea zainun ekitaldiztan, ez dakit durengon... Deitu jozun, Jomari torri eta pare bertzo kanteu, ero... Bai. Mitin baten bio, ero... Hau urten dakartzelatik, ero... Mitinetan da, pilo bat, baten amurizak ez eustan daue, esan enbizoat ez toke, neure buru esertziarren baina, ez eustan, nun iziar lehenguen da, etxea da, nun Gipuzkoak etxea zein leguten be, preso bat etorrezala, han izien intzuan.
bestera da. Handik urrenguen be, amurizak. Lenguen bizibilia zorretxea, nun be bertzuetan da, bai, de. Jode, ipiste zaio debalde iten da benik, etxia degongoan. Ez hauza maten oizea. Bueno, posik. Zuri deitzat da preso bat etorri bizara, da zu posik kantego, oinbe kanteko zenke, danak etorriko balitzek ez. Posik. Bai. Da baten, bueno, hau beha, anedota bat, baten Eibarrera daituztian presoa datorrela, etxea zenbat urte barruen egin, gantxegiero pentsatukela bizena. Etorre zuan. Da, joeteko. Eibarrera bertzuetan. Da, besti ez dakizila ondion norrezingoan fijo, baina baten batekarriko da bila, eta joeteko. 8etako untzagako plazan. Bueno, ni betiko moduen, 8 amargizioen untzagako plazara. Haile honizuan plazara eta jente piluan ekioskuen aurrien, isili danak. Gildi, isili eta. Joino, hau harine basietu pasera eta gure jente iseteko isilik eta formal deuzela pentsone joan. Haintzen euela gorrotxategi. Juntau ginean da, joino, hemen zer dak eta. Andra bat handa, galdetu guntxane, hau zer da bata, hau manos limpiaseko. Manos limpiasez. Hor beste erakundu bat egon zuan eskumakuek. Ezia zelan zan. Gesto por la pasero. Bai. Gesto por la pasekuen zera da. Konzentrazioe. Nik hauen gorrotxatik eta gizu. Guza tabernara. Baina gero kantoko zuen. Joan ginean tabernara teran genuen ardo bana, da joan ginean da ia plazi utzi joan. Orduen hasi zuan gure jenti batzen. Da, zenbat urte kantetan olan presu berik? Asko, hasi orduen, da bauntxarte. Bueno, azkena zura labirik kantatzen. Bai. Zura labirik kantatzen zuen azkenek, ben? Bai. Posen horri kantako zen nio. Posak ez danak, baina horrepe zer, ez? Alabirik kantetik hartzeratik urtean deni zer. Bai. Posa isemiko. Hoxe. Posa postu danakin, da alabiaz gehiago. Bai. Baina, oindalak itxi, behi bilizara bertzotan, ez duzu ondino bertzu itxizuk, jarraitzen duzu. Bai, etxatak asko guztetan. Sufridu ero itxin duzu, ero... Bai, sufridu teganera ezin. Nik ezin joaten bertzo bat olan hasita maitu, bai, batzuetan ondurtetuzte, pega gehienetan txarto. Ola nibiltekotan, oinganea gure gazte zauzie. Lehen ni hasi nintzen nien etxauan. Bizkaizen irulo bertzolari joazen bakarrik. Baina oin dauen beste gazteaz, nizetan ibiliko nopa. Etxo me ez iru. Eta nik esangot gaztiek esan nabina, oindala gitxi kanteo gainun, gaztiekin txapelketi taldekakue kanteo gainun algortan be, akorten zara, dunoko gazte bigaz kanto zainule, pago bat azarri gazkantaben, arek mutilek zenbat, amazazpiamar sortzi urte, eta Juan Mari gazkantetia ilusio handi bazen horretzat. Orduen be Juan Marik itzelezko saio gota euskun algortan, akorten zara. Zu gainera algortan, hau historie be, algortan egin dabe bertzo maratoia, jaiztan, baina horren sorburue zuri eta txiplazena da. Bai, holandok hori. A ber, da zelan izitzen hori, zuek... Zelan izitzen, zania zizuetan juten ginen bertzuetan, da gero bezkal hostien, bertzuetan maizen be, da gero joen algortara, da taberna, hasi ginen bertzuetan. Da ekin, algortako taberna guztize paso gino zen, bertzuetan. Urte bat erobilen da, olantxiko sortu zuan izuri hori, maratoi hori. Bai, oin behiten dabe, eruten dabe bertzolari bi, lau eruten dabe, da gero bi, eta oindala gitxi, homenaje egin jotzuen gertxon. Bai. Neu egon itzenan. Bai. Urte askotako biherragatik, ez? Olakuetan zer sentitzen da. Nahiz eta zuk esan ezein ulen merezi, uste dugu baietz. Jaso posi, baina sufriute, Sufriute. Etxo mereziru, hainbeste sufrietzeik horretarako. Baina, Juan Mari, zu bertzotan gauza asko inozu zederrak, eta beti sufridu zein ningo? Claro, bertzo batek ondurtetu anien, gozau egiten dok.
Beha txarturtetan duan nien sufriru, Ni bertzo saioetatik makina bider etorrenok, baina triste da erne gaute. Makina bider, Joen da, bidanik einez. Da bidanik einezik Ero hori sufriru ikendok. Baina lagun asko inozuz bertzotan zuk. Bai. Ez? Zenbat lagun inozu bertzotan zuk, dino, eta Zitxiplas, Pilo bat. Xabier Moriza. Pilo bat, bai, duda barik. Hori bai, baina oin lehen bezufri joan joan, oin gehiago. Así que... Da guk oin begu zu guztora entzuten zaitugu. Bueno, horregatik besaten dozuen nien, joanen bihar, baina kostata, Kostata. Eta zer gehiago kontako zunke anekdotan batero zure bertzo ibilbidekoa, dino, apur bat erun gaituzu umetatik oin arte, gu badakigu bertzolari ona zarela. Ze guk entzun zaitugu, da zugaz kanta dugu, eta guretzako plazera handi da zugaz kantetia. Ezer aldatuko zenke? Dinot. Ezer aldatuko neuken. Nik gaur beste jakin izen banei joan, bertzuetan hasiko nintzuan. Baina alegin juko nintzuan, gehiago. Entrenau. Bai, irakurri, batez irakurri zinik, euskera aldetik nahiko pobre bilno beti. Nahiko pobre. Beste bertzolari batzuk nahiko etorri egundi joaz, da hizkuntza aldetik aberatzeuek ikusi joaz asko. Nik uste dut hori zuk uste dozule, zure euskeri oso aberatza eta oso politia da, Markelek gumen grabetan da, Markele buruaz baitzat. Guk ezagutzen zaitugunok badakigu zure euskeri oso aberatza eta oso politia dela. Behorre gauzo nobea jakitea osagonduen, da nik gehiago alegin joan nintuen, da pentstan joan, gehatu benizioan egiten bertzuetan, esaten telarrien, biharrien da bertzuetan, basuen bertzuetan, bestien bertzuetan. Nik pentsan joan, makina bat alegin egiten joat, baina gehiago imene joan. Gehiago imene joan, igual pixkatobi ezingo nintzuen. Eta hori aldatuko zurke, zebezaran bizitza oparo batek inozu bertzo, zu gaztetan hasi zinen, amazortzutek gaza baino, baina gero final batera aldo zara bizkaikuen. Bai. Eta orden ninot. Bai. Gauza asko motzuz bertzuek. Bai, deibili basko inok, da errezek eukera asko emostezak bertzuetan. Nik ezin jo bat esan, enazela izen hobie, ibili enazelako. Nik saso baten asko ibili nitzuan. Asko, gorrukte batzuetan. Nik eukin jo bat eukerie bertzuetan ondoiteko. Baina, lortu espaizua, kapaz izenen enazelako. Baina, nik hori, hola nik beti ikusi joat, Eta badeko zu bertzorik holan buruen kantetako gogua zauzena, ero ez? Zuk ikusi, Bai, bazekaz bertzuenik gogua kantako. Kanteu pare bat, bueno, zuk uruzune, gu Juan Mari aritio entzuti, baina plazera handi jorik ez da joango dan, momentuen. Bueno, lehenko kantoko dozenok, gure alaiz, etxetik joan zanien, egun gogorra izan zuen. Ondoreko egunepe gogorrak izan zuen. Orduen egin joan bertzo bat. Honan izan zuen. Ene alaba maitagarria, ene alaba kutuna, utzi zenduan familia eta utzi zenduan laguna. Urtarrileko zapatu bat zan, arratzalde iluna, gogoan daukat etxetik alde, egin zenduan eguna. Nebe emozionetan Juan Mari ikaura entzutiaz. Juan Mari, bai, zure sentimentu bertzotan asko bertzo bidez adierazi izin dozuz, ez? Dinot, zuri bertzotan urtetan jatzun zen, ez? Zelan? Dinot, zure sentimentuek adierazteko modue bertzu izin da. Bai, Zura labiri kantatzen zuz bertzuek. Bai. Ni badakit, kartzelen egon da nien mile bertzo kantatzen zuzela, irratzitzen bestien, badakit. Bai. Orduen bia eskape bat. Bai. Baina kanteu, beste bat, gure usu. Gero beste bat, eiar jaio zanien, orduen menizioa zen bertzo batero, biero, lau erotxea zen bat, bi iruzekaz bakarrik. Esan gu, eiar kartzelan jaio zala. Bai. Orduan kantan inizuan bat. Eiar maitia zuk bertzo hause, kantauko dozu beinola, euskalduna naiz frantzesa, eta ez naiz espainola. Mundu ontara etorri nintzan, olako urre xinola,
Euskal Herria salbatzearren, ama kartzelan dagola. Euskal Herria salbatzearren, ama kartzelan dagola. Aita eta ama kartzelan eta zu sortu zinan mundura. Zuzara gure itxaropena, zuzara gure ardura. Gau ilunean argi egiten, daben izarre derrura. Edarragorik ez dagolako, lurretik eta zerura. Edarragorik ez dagolako, lurretik eta zerura. Nik bertzo hauek urrezko letraz, behar nituzke idatzi, ia norbaite kantatzen ditun, nunbait bihar edo ezi. Ieslarita euskal presoei, haupata milan gorainzi, eskerrak eta bezarkada bat, eiarri eta alaizi. Eskerrak eta bezarkada bat, eiarri eta alaizi. Baiko zu besterik kantetako dinot. Horrek bertzoek kanto zein zen, eiar jaio zenien kartzelan. Zenbat bertzo kantoko zein zen zuk? Zeuretara, eh? Bai, ez holan askotzari peze. Ez. Lehen bezan joan, ni bertzoa idatzile bertzo asko ez dut lehin. Eta bolago ze baneka bat. Gero, lehen etxuan esan, baina nire zaletasune izendok, oinezik ezin nabenetik ez jau, perretzikotan eta eizien, eizan bakasan. Horrek izin duzan nire zaletasun bizek. Gazte-gaztetatik azike. Eta ondino be, badakit jueten dela. Bai, ondino nahi biltzen. Argile, eguzkile urten orduko, Juan Mari mendilen ibiltzen dela. Eizean da perretzikotan oin bekarra izan joat. Eta denpori nondik eta baten itxin duzu, Juan Mari? Bueno, Torneru, perretxikotan, eizan, bertzotan, seme alabak. Domeketan. Horrek ez dozu zitxi? Horrek ez dozu zitxi? Ez, domeketan da horxe. Domeketan. Eta oin beste baten markelek txio zen izen akorretan egitze da. Perretxikotan Julen kaltzadagaz. Bai. Julena. Justo, entzuli izango hau, irratxa joa grabetan dela Julenen etxien. Gure Julen handitze, Juan Marin laguna handitze zen, perretxikotan ebiltzen zinen beraz. Kontau, Julen, noz ezagut zen, nik ez da egon galdu okeria. Nik Julenen entzutien auken, kartzelan egon zanien, kartzelatik urtabenien, ezautu naban. Ni perretxikotan ebiltzen izela, bere guztetan jakola, alantzik hasi ginen bizok perretzikotan joeten. Bera ja hemen egonda egun, izorretan egonda ja, kartzelara erunde, ez? Bai. Kartzelatik urtabenien. Bai, hori da. Kartzelatik urtabenien esautu nabenik. Eta joeten zinen perretxikotan. Dorduen txik hasi ginen perretzikotan alkarraz joeten. Alkarraz, ni horretu joeten izen, bera banigaz. Leku asko, eta han botome makina buelten ginen zizatan udabarrezen, da gero urrizietan da, ongotan da, gorbeiz aldera, buelta, posik etorten zan bera be, guztau egiten zakon, perretxiku batzien. Guzturiki Juan Marigana, idortara eta gero perretxikotan. Zenbat lagun handitxe zinen zuek. Bai. Ondino akorduen deneko, nik ez laiziar, kofradi jagunetan, Juan Mari eta Julen alkarren onduen bezkaltzen, hori ez date inozaztuko. Lagun ondizek. Julen egaz bekantako zein bertzorik, ero. Beraen hileta zerien egin kanteuna bezan bertzo batzuk, indizataz gogoratzen. Baina, gainera, bere etxien gauze, Julenen etxien. Olako lagun handi asko inozuzuk, bai perretxikotan, da bai... Bai.
Dino, Bai. penie, danok. Bai. Da, besteri badeko zu kontetako Juanmari, gu bestelan gaurko batik, Bueno, amaitu behar baizu orduen amaitzeko, etxu esan kontu danak eta gitxi horipe. Baina, bueno, amaitzeko, honekin amaitzi pentzan bozue, lau bertzo jokaz kantetako. Guk amaitu, gure bozu zozer kontau, hau mikrofono zabalitau zozer gure bozu kontau. Hau da, denporatxu bateku, eta ezin gara, eta ordu bete daruia horregatik. A ber, argi dauena da, aurrekoen beste bat izan dutzen duen, beste egun baten, beste baten gu. Tranquil egon. Hemen dikile bire, igual barriro junteko gara, irratziek hori deko ona. Gaur egiten duguna hemen gelazten da, eta horrengo egiten duguna hurrengo ningu. Eta, dino, zozer holan geratu baiatzu kontetako, bestelan, lau bertzuekin, zure, bueno, nik kontutxu bat esakot. Esan entzulieri, luze laburrin programi jarraituko dela, hilero urtetan, urrengoen beste gonbidatu batekin, eta aurrekoen esakainun Durangaldea Uztabarritzen, Durangaldeko bertso eskolak antolatu duzen bertso saioetan, maiatzan 8 otxandion itxingo dala bat, eta maiatzan 29 berri zen ikingo dugule beste bat. Eta hortik aurrerakuek, jongo garela esaten, eta oine Juanmari gure horre lau bertzu kantau, kantau, eta gero azkeneko agurre egingo bilun artien. Bueno, nik hone bertzu lehen minoz kantezuaz da zuek igu lehentzun dugu zuez. Da, zeri buruz dien, oinetxo bat esango, baina zeuek hierrekute zuen. Hone bertzu eginiko jozak etxia zemat urte zengo egin. Izu urte asko. Zuek jakingo zuen ipeño beto. Martuteneko notiziura nahi nuke adierazi. Bertzo batzuek kantatuzeko badu honek milan grazi. Kaiolan zeuden txori polilbi joan dira iesi. Gerostik bila dabiltza bainan inork ez ditu ikusi. Ez da erreza kartzela baten holan ies egitea. Kanpo ta barru egoten baita txakur armatuz betea. Baina nolabait arkitu dute zorioneko atea. Ondo pentsatzen jarri eskero hori dokadar jotea. Ustekabean askatu dira arerioen katetik. Nik etzekiat nola irten diran, ta inork ere etzekik. Diretoreak esan omen du, ez dira joan atetik. Joseba txikik urtengo eban, sator zuloren batetik. Noizean behinka izaten doguz, zenbait notizi edar. Ta berri ura jakitean guk, ez genduan egin negar. Pika beata Joseba orain, dabiltza mundun zehar. Askatasuna maite dutenak, ez da bekaterik behar. Askatasuna maite dutenak, ez da bekaterik behar. Gorantziak Josebarik kubara, hemendik. Beste bat horre kantaute baten olan txike, Julen ez da batera gabizela, hau kantan izan baten Juleni. Mendian libre, posik dabiltza,
erbia eta eperra. Kartzelan preso dagon lagunak, zein egoera ankerra. 8 urtian Zamoran preso, Burgosen konsejo gerra. Julen kaltzak ez zuan izan, gazte denpora ederra. Julen kaltzak ez zuan izan, gazte denpora ederra. Agur eta gore Julen kaltzada. Ikusi duzue, Joamanik dino bertzu egeitik kostauti jagola, baina honen memorie asko gureko leuke beretzako. Da ondino kordoko jako baten bat, baina lehen esan lez, gaur honetarako Mosku, eskerrik asko Joamari, benetan zure historia kontetiaren, betireko geratuko die, baina hurrengo baten be, tranquilo, jarriko gara eta ingu berbata. Eta beste barik entzule, badakizue, hurrengo luze laburrin ikusiko garela, eskerrik asko Laixiar irratire konektetiaren, eta beste barik, honekin agurtzen gara, hurren arte. Agur, Joamari. Agur bai. Atzean persiana zabaltzean, kafea mingotza bada, gozoa da mermelada, gizon batek kilei ditu, Andrea eta alaba, gozoa da mermelada, goragu eta gutarrak, poliak eta zatarrak, maite ditugun Andreak, eta beraien senarrak.